Luis Victor de Broglie, naiz eta bera normalean Luis de Broglie bezala ezagutzen da. Bera, 20. mendeko fisikaria da, Frantziarra, Frantzian eman zuen bere bizitza osoa, eta bitxikeri bat, bera noblea zen. Nobleak diren fizikari gutxi daude. Duke bat zen, eta segurazki familia bultza duta bere hasieran historia ikasi zuen. Esloveniako historioa. Ze bere hasierako helburua zen diplomatikoa izatea. Baina, berak fisika nolabait gustatzen zitzaion, eta hori dela eta orduan fisika ikasten sartu zen. Ez bakarrik gradua lortu, baizik eta bere tesia egin zuen. Eta bere emaitzarik potenteena, nola uinek partikulekin lotuta uin bat dagoela eta uinaren uin luzera dala H zati uinak duen momentu lineala, PM bider V, bere postulatua, tesian bertan jarri zuen. Izatez, hau izan zen bere tesia, Paul Langevin, zuzendutakoa, Parisen. Eta ja, hortik aurrera, karrera akademiko osoa, Parisen eman zuen, Pariseko unibertsitatean eman zuen. Hementxe daukazue, oso famatua den beste argazkia. Eta ikusten duzuen ez hemen ere, agertzen da, hau da Luis de Broglie. Beste hainbat ezagunak diren aurpegia ezagutzen duzue. Bueno, argazkia hauze da Solvaiko konferentziako argazkia. Solvaik konferentzia da industria gizon batek, Ernest Solvaik, antolatutako konferentziak, lehena 1911 izan zen, eta gero urte batzuetan, hainbat olako konferentziak antolatu zituen, eta gaur ere antolatzen dira. Hau agian izan daiteke agian ospetsuena, famatuena, 1927an egin zana. Normalean hartzen da gai bat, eta gai horren inguruan dauden zientzialarik famatuenak edo biltzen dira, eta gai horretaz eztabaidatzeko. Eta ikusten duzuen ez, hainbat aurpegi ezagunak ikusiko dituzu argazki honetan ez, Einstein dago hemen, hau da Lorenz, Curie, hau da Max Planck esate baterako, hau da Bragg, hau da Dirac, hau da Compton adibidez, hau da bera Paul Langevin, hau da Luis de Broglieren tesi zuzendaria izan dakoa, hau da Max Born, hau da Heisenberg, hemetxe daukazue Rutherford ere, hau da Pauli, hementxe daukazue baita Schrödinger, hainbat ezagunak ziren jendea bildu zen, elektroiak eta elektroien uinu izena, horren inguruan eztabaidatzeko. Ikusten duzuen ez, 1927an egin zen, ordurako ja, Davison eta Germanen esperimentuarekin ja, berak hasieran postulatu, 24an botatako postulatu hori konfirmatu egin zen, eta horrek esan nahi zuen, partikularekin lotuta bat zegoela beste uin bat, uin horren izaeraz eztabaidatzeko, sortu egin zen Solvaiko konferentzia hori, urte horretako Solvaiko konferentzia. Beraz, Luis de Broglie nahiko oso ezaguna zen. Nahiz da bere emaitza nagusia handiena tesian bota, zabaldu zuen gaur egungo kuantikarak duen gauzarik nolabait impactanteena, ez nola materiarekin lotuta dagoela uin bat. Eta nolabait kuantikaren helburu nagusia da uin horren dinamika eta aztertzea.